Gure etxian, aspaldi, zerbait gogoratu nahi genduenean, lokarri bat jartzen genduen eskumoturrean. Horrelaxe. Honekin, bagenekien zeo zertaz gogoratu behar ginela, eta ezin ginela horretaz ahaztu. Urte guztian mantendu beharko genuke hau, zergatikan jakiteko jendeak gure babesa behar duela, eta ez bakarrik egun batean, baizik eta urte guztian. Kaixo lagunak, eguerdion, eta kaixo June, eta kaixo Leke. Zer moduz? Ondo? Eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. I etorrita, Leke, Borja jauna, eta zulen da biziko aldia da, ezta? Bai. Pentsatzen dut zukalden ondo debiliko ziala. Ez? Ekatzi da, gauzuz ikasiko. Bueno, ia, zaiba. Seguru baiet. Bueno, batera gara elkartetik zatozte, eta zer da zehazki batera gara? Bueno, dator batera gara Gernikan eitzen da ekitaldi solidario bada, 2 urte behin eitzen da, eta beti aukeratzen dugu umien gaixotasun bet, gaixotasuna ezautzeko eta diru laguntza lortzeko. Irabazi asmo gabeko elkarte bada, ez da? Eta dana gaixotasuna. Dana da solidarizue da dana, eta hori, horretan gabiz. Zein da urtengo gaixotasuna lagundu bihar dana? Urtengoa batera garakoak erabaki dabie sindrome KBG. Gaixotasunari lagunduko dotziela. Bai, bada gaixotasun arraro bat, Espainia mailan 150 umiek batez be, baten bat nagusitxagoa da, jente gaztie batez be. 150 Espainia mailan, Euskadin 5 kasu dauz, da Gerniken bat. Orduen eurek erabaki bien, da mentxe gauz. Osondo. Bueno, ibiliko horrea batera gara zertan ibiltzen dian, alde batitik bestea, eta nola ez, errez eta eharba prestatuko deu, ikusiko zue, birria deitzen da, mexikarra da, tako batzuk ere bai ingoitugu, eta aldi beherian, jendi animatu bertara juteko. Ados? Adi lagunak, saio, beharrezkoa datorreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu, nundin noa ibilko gehan, tako berexia biteko garean, bale? Birria deitzen da, zeatikan leheno, etxien zoden gauzakin prestatezan, eta gaur ehundoko arrakasta daka eta kiston goxua dago gaina. Hemen da gauna da, Sankarroia, baldak izu Sankarroia nundi datorren, hankabola, bale? Txekorran hankabola, hemen dakau geho txiplotia, dala piper mazerauta da ona, gero hemen dakau tomatia, baratzuria, tipulina, ospina, kominua, eskaia, erramua, hiltzia eta oreganua. Birringailuan sartuko deu, birrinduko deu emendazkaun osagai guztiak, aragila pusketetan ingo deu, gatza pixka garriko deu, eta ontzen lagako deu 4 ordu. Ez gara mengo 4 ordu ongo, prestatuta daka da zuentzako, Gero ateako du prestatuta gauna 4 ordu ondala ontzen, eta ingo deuna da lapikura bota, lapikuan ur pixka gaituko dio, eta gixatzen utziko deu. Beste 4 ordu. Ikusiko dugu gero ura botatzen jungo hasieran ez dio gehiagi botako, zatik dugu saltxaren bere puntuan nahi de guztia, eta ingo deuna da, lehortzen juten bada, ura gehitzen jun, eta xamurra gelditu arte. Eta gero izan ingo dugu, hori ingo deuna da, xamurra da honian, dena banatu, bere saltxakin nahaztu, eta hori ingo deuna da, ingo deun talo baten barruan sartu. Baina baita ere hemen, dakau martorria, lima eta tipulina, honekin ingo deun asketa bat, geho, batako barruan sartzeko, eta hori nola hain gozua eta potente dan, honek dio freskotasun eman, eta hola bat janberren 3 jatituzu. Eta gero, hemen ingo deuna da, dakau, irina, dala harto prekozinatuana, irintxurila, ura gehituko jau, masatxua prestatuko deu, reposo pixkat ostian, ingo deuna da taluak prestatu, taluak plantxati pasa, eta gero taluak ere bai ingoitu horko saltxatikan pasa, goxatu, bete, eta dastatu. Ados? Bueno, hau esan da lanian jarri bihargea. Ni hemen aragila txikitukoet, eta beste aldein behar deuna da, hemendikan adibidez,
bi edo hiru ale baratzuri atea. Eta beste batekin berduna masa martxan jarri. Bale, nik hau errezagoa. Bai, askarra rabatu duzu, June? Bai, oso zarra naz. Etzea masan laguna horeak eta prestatzen. Ez zukaldien lagunen naz. Ez, bale. Bueno, gaur ringo geha lagunak, bale? Zukaldia egin. Hau bota pixatuta daude bilak, bota dana elkarrekin, nabazu hasi goiara batekin pixka nazten, eta testura hartzeunean eskua sartu eta pixka landu, bale? Venga, hoi zure kontu, eta esan bezala, ni aragia txikiten hasiko naiz, beste boltxo bat hartuko deu, bertan jarriko ditu, eta gero birrintzen dian dana, bolea bota, eta hor ontzen utziko deu. Bueno, bikote, batera gara, noiz da zehazki? Hemendikan, 10 egunia uste, gutxo gara? Bai, ekainak 15 da, domekan. Vale. Eta, bueno, ja azkan ikutuk gauze itzen ja. Erdi dana preparata dakogu, baina, bueno, bagoaz ja, martxan ja. Zer topatuko dugu bertan? Zer da prestatzen dezuena bertan jendia gondo pasa, eta aldi berian diruak biltzeko? Bueno, bertako egunen montadogune edo montaten gabizena da, hori, goiz-goizetik, behatxira kaldera edo diana baten gogu, txistularizek, triketeize, eta Gernikako gaztiek, musiki joten dauena, urtengo diz kalera, eta gero aurrezkubet, lasterketa hasi baino harineu, Gernikako kaletatik ibiliko gara lasterketa bat eitzen, nagusizena, 5 kilometrotakoa, eta gero txikinen turnu izango da. Hor ja 500 metroko lasterketi de, eta bukatzen dugunin lasterketak eta pasako gara ara pasilekure, eta pasilekuen dakogu ja montata tombola solidario bet, sosnie, umientzako jokoak, intxabliek, sustabi taldi bai etorko da Euskal Kirolak eta bebai erakustaldiak emoteko, gero umientzako jolasak, eta nagusizentzako musika kontzertuketa. Esna gazte taldi egongo da, Zazpizar taldi bebai, eta gero beste sorpresa batzuk ekuko guz. Erra eguna, ez da? Eta tombola erraildoi bet behai ekuko gu, Gernikako komertzitzuek, tabernak, enpresak eta ingurukoak bebai, emondako gauzak eta sosketatuko duguz, dirua atateko. Boletok eta erosi behar dia, gero tomboli hori de. Vale. Eta KBG esan dezue, aurten bultzatu nahi dezuen gaixotasuna, ez da? Gaina, June, badakit, zu dakazula alaba da semia alaba, bai. Dakala gaixotasuna. Bai. Zertan datza zehazkika gaixotasuna? KBG da gaixotasuna raro bat, oso indalagitzu aurkitu ibiena, 2011 urtien topatu ibien, da gaixotasuna raro esan dutzutenez, dauze Espainia mailan 150 bat kasu gongo die, eta Euskadin 5 bat, da hietako bat, Gerniken, guri loterizetoko jaku. Nola izena du alabak? Ainize. Ainize, bale, Hemen digan musu potolo bat ainizentzako. Ondo. Eta, ainizek, zer da zehazki gaixotasuna? Esan dezu ez dala ezagutzen, ez oikua dala, ez da? Da mutazio genetiko bat. Orduen beragaz gaixote zara, da izen leike amak edo aitzek pase dutzuelako, edo hausaz tokeu jatzulako. Gure kasuen, hausaz izen da. Berari tokeu jako, da tokeu jako. Claro, zuak ez da kasu ez tezu euki. Gurik egin dozku ez frogak, eta ez aitzek ez nik ez tekogu gen mutazio hori, orduen berari tokeu jako. Da oso arraroa danez, bazta uze ume edo gazte bi ezaugarri bardinekin. Egize da, gaizenak, aman komunezko ezaugarri batzuk deko izela, ezaugarri fizikoak, badie ume txikizek die, deko ize honek bekainek oso hiletzuak, ez dakiz egeiz jau, arpei triangelu formakoa deko ie, belarrizek irtenak, eskuek betxikizek eta potolotxuek, eta gero hornez gain, deko diez, barruko gauzek bebai, bazkok eukitzen dabez bizotzeko gaixotasunek, edo belarrizen, epilepsia beukitzen dabe, espektro autistan ezaugarri batzuk bebai deko diez, autistan ezaugarri batzuk bebai, eta gero emozioakin oso kudeak eta gatza eukitzen dabe, gero desgaitasuna deki intelektuala, edo limiteak izeten die, Uden bat oso horre abaniko bat, oso zabala dana, askok, haman komunian deko diez gauza batzu, baina gero, bakotxak ukiko deuz, berean gauzek, badauz dena dekona, eta badau, askoz gitxiau dekona, zorionez horretan gauz ez da,
gitxi deko zena. Gutxi edakazue, eta... Bai. Ondo. Eta, bueno, a ber nola di joan hau? Hau segi hon bide, eskubeka ja... Bota irin gehiago, pixka bai. A ber, Bai, pixka bai, geho behatu berdu talu amazeiteko bezala. Daue baiko, txikitzuko, edo ez? Ba, nola bost pusketetan, gero birringailuan sartu bihar deo. Bale, negarrez hasiko naz, Ba, ez hasi negarrez. Bueno, June, eta nola konturatu zinaten gaixotasun hau dakala, ja? Jaiotzetik nabarmentzen dezu, edo azten doan nenian konturatzen zera, edo... Nik dekot, hain izen aiztie, sare? Bai. Deko urte terdi nagozi jaua da bakarrik. Orduen, karo, urte terdin ume badeko zu. Eta handik eta urte terdira beste bat. Da, hombre, zinda inoz bez konparatu, baina ja zozeri gerten jakon. Nik azikeratik jakin eban, zozer deko la ume horrek. Jaio orduko oso ume gatza zan, egarpilo bat itxeban, jateko agatzarto, gero beren garapena be oso astiro zijoan. Eta alako baten, hautzaindegikoak, maika iegaz edo ezazten ausentziak deko zela, jarduen horrean gendun pediatraine, apurbet matraki emon bierri zen genuen, lehenengoan zaten zuen, bueno, egin gendun, da, bai, azkenien lortu gendun neurologara joatie, horre epilepsia diagnostiketzien, egin zuen froga genetiko bat, horrezan ez ere urten, eta diagnostikoa lortu gendun, umiek 9 urte eukezenien. Eta hoine amaiken godeuz, 20 eitzen duz amaika urte. Orduen oindala gitxideko gule diagnostikoa. Izen da hori urte, jaixotzetik 9 urte arte, hor zerdeko topatenia izen bat emoteko zerdekonari. Azkenien, lortu genuen. Lortu dezue. Izena motea. Eta lortu dezuenian, bea hobea ejuteko edo bizita hori esan txarra izateko, zer inbiar dezue, ozein da inbiar izan dituzuen gauzak? Hor espezialista asko sartzen die jokoan, ez da? Arlo psikologikoa laguntzeko, horre psikiatra dau, psikologoa dau, eta maino dala eta horre endokrinoa bezartzen da, betizetan bebadeko, orduen okulistera joaten gara, orduen badauz horre, azkenien merdiko askoren elkarlana behar da. Eta esan dutzuetena, gure kasuen horrek sartzen de jokoan, baina beste umeren kasuetan, logopeda, fisio, ez da izer, mediku pilo baten elkarlana, mediku eta espezialistan. Eta gero kontraesanak ere baito paten dituzu batetik eta bestera, edo... Karo, zuri pasetan jatzune igual esatez, guke Euskadin kasu gitzi dauz, da egizera eskarela, bueno, ez zetzen, ez da oso harreman gitzi deko gu. Karo, nian Gerniken bizinaz, da beste bat Donostin bizide, da bestiek naparran iparraldien, orduen urrun bizi gara. Baina, badau Espainian erakunde bat, eta elkarte horretan, hor, zozer jo bitxu, nire alabieriz, eta izer pasetan jako, non hori gehiago pasetan jako, igual non hori jako paseu bardine, bai antzeko zozer, da orduen hor gomendioak emoten dabez, da betxu, ez dakizer, izan leike, da hor lagundu itzen gara. Bueno. Baina baso azte txerrek itxarrak. Bada, bai. Eskarak ejauko askorik. Bueno, eta Borja, nola entzen duten topo Junekin da sartu zinaten historio hontan? Bueno, azkanin batun ginen, da gu beti ekuidugu presente, Gernikako baten bat izan bidala laguntasuna eskaintzeko, ez da? Eta egon ginen hueltaka ian hor tal, da ikusi gendun, holande, kasuari da, esaten da modure, kartel bat Gernikako frontoien topaketa bate modura egon zan. Txapelketa bat egon zan. Eta bertara hurbildu ginen, da, holanek, ez ginen ezagutzen, da, bitxu, onarte gatoz batera. Bai, holanek, kasualidadez, beti, hori. Bai, justo txapelketa honetan, taekondoko txapelketa bat zan, eta nire alabiek taekondoko taldien dau. Orduen egin bienen kompetizio bat, da egotor zan, Espainiako elkarteko jentie bai etor zan. Bai, eta orduen horre eurek agertu zien, da ni elkarteko jentiekin neuen bitxartien, eurek etor zien, da ziginen berbetan, da betxaran duen, oso ide jauna zala. Da eurek guztu hartun bien gure proposamena, eta gutxako, perfecto. Danantzako hobeto, ala izan behar du gauzak, ez da? Bai. Ona. Bueno, nola zoaz horrekin? Bano, bidea, hemen boli ondartxan nahu, edo ez tein nunago. Ondo aiaiz, hori txura erratzen nahi da. Bueno, nik ingoetena da, hau ondo birrindu, bertara gehitu, eta esan deuna, 4 ordu egon berdu, bertan goxatzen. Eta bitartean ingo deuna da, erreporte bat ikustea jungo geha, bale? Nola hemen musoinua besteita ez deten ingo deuna da, kaia tabernara jungo geha, ikusiko zuen, 100ko kautelak iteitue, eta gaurre 100koa prestatuko dugu. Guantxe gaude bueltan.
Kaixo, Amaia naiz eta gaur Portugaletera etorri zarete kaia ezagutzera. Ongi etorriak. Kaia Portugaleteko alde zaharrean dago, Bizkaiko zubitik oso gertu, eta Maria Diaz de Haro kalean kokatuta. 2024ko abenduaren 20an zabaldu zen, eta proiektu honen atzean badaude Brian eta Paola. Brian komunikazioaren arduraduna da, publizitatea eramaten du, eta Paola kokteletan aditua da. Berez, txapelketa batzuk irabazi ditu. Adibidez, Bizkaiko koktelen txapelketa nagusia, besteak beste. Kaia, kultura eta historiaren nahasketa bat da. Barrura sartzean, Bizkaiko labe garaien adreiluak ikuse daitezke eta Amazoniako dekorazioa. Logoari dagokionez, esan behar dugu, Peruko dantza tradizional batean oinarrituta dagoela. Zehazki, Diablada maskaran. Kaian, kultura eta zaporez betetako esperientzak eskaintzen dituzte. Beraien berezitasuna, koktelak eta Peruko sukaldaritzak dira. Koktelak mimo handiz egiten dituzte, elementu ezberdinak nahazten eta zapore bereziak lortzen. Eta orain, kokteleria aurkeztu ondoren, bagoaz errezeta gozo bat egitera. Hemen gaude, Brianekin batera, kaiako jabea, eta badaukagu dana prez gaurko errezeta egiteko. Bau, ogia, oilo, ajiarekin. Azteko garbituko dugu aji horia. Ajia, badekizuenez, Peruko piper mota bat da. Ajia irekiko dugu, haziak kenduko ditugu, pikantea ez izateko. Ur pizka batekin nahaztuko dugu, pasta bat lortzeko. Ondoren, baratzuria, esnea eta aurreko eguneko ogia oiloarekin nahazten da. Kaian, koktelez gain, pikoteo karta bat dute. Zehazki, Peruko sukaldaritza fusioa. Errezeta hau oso ohikoa da Perun, zehazki Liman, eta hemen egiten dutena errezeta klasikoa da. Baina variante asko daude. Eta gero, tipula, pekanak, kominoa, oilo salda, gazta eta piper beltza nahaztuko ditugu. Azkenean, gure baogia hartuko dugu eta oilo ajiarekin hasiko gara betetzen. Eta jateko prez, honegin! Gaur egun kaian 37 koktel eskaintzen dituzte. Eta ezagunenak dira Champion, Irabazlea eta Katakumba. Joseba, hemen daukazu gaurko proposamena. Dastatu nahi baduzu, badakizu. Etor zaitez, Kaia Kokteleria Portugaleten. Agur! Aupa, Amaia, eharra koktela, Katxiz la mar, Hor Bilboko zubian paseito bat eman, pintxito bajan, koktela hartu. Earki biziziate Bilbalden, Junberko beharea, ez da? Zuek azaltzea Bizkaira burbet etorriko zari, ez da? Bai, juten naiz, baina hiriburu handia juten naizenia, bat alana egin da, askarri ez ziten naiz, baina gero goxatzeko hainbeste leku daude, Bakarrikan, guk, herritarrak eta asko ez dugu ezautzen, baina guain asko naiz ikasten hemen, Bueno, eskerrik asko eta urren arte. Ni behitu hemen indetena da, birrindu bakarrikan. Eta ikusten bazue oso potolo gehatzeala ur pixka bota, berrio birrindu, eta hor jarriko dugu ja ontzen aragila. Bale, aragila ontzeko, hemen daga unazketa, inbiarreten bakarra da bertara bota, eta esan dakua, hemen utziko dugu 4 ordu gutxienez. Alde gutxi, betu gaina nahaztu inbiar da, zukua leku guztita iristeko. Alko zana da utzi, esatezu, 4 ordu, eta nahi, sortitan inberde eta fai, o 12 hasiko nahi zegoazten, eta sortitan inberde gozen. Aldezu aurreko egunean prestatu. Aurreko egunean prestatu, jarri filtxo bat, eta neberan urrengo egun arte. 4 ordu gutxienez. Eta nik hemen badakat prestatuta, ikusten dezuen bezala, eta egu egon da ja hemen, ontzen, orduan ja, aragila behitu. Ez sukaldatu, baina pixka bai ja ondo iten da, pixka sukaldatzea, zapore guztik eta hor biltzen dira, eta guain hori ur pixkatekin egosten jarri, xamurra gelditu arte. 4 ordu esan dizuet, bai, eltze azkarrian, ordu tardi.
gorra daula, denboa gehiago eman, bale? Hau azkenian pixkat kudeatzen junbiarra. Eta beste alde, leke, prestatu ezula hemen masatxua, eharra, bale? Xamur xamarra dago, oso xamurra alin bado, irin pixka gehiago bota, bildurri gabe, bale? Hemen inbiar dezuena da, behitu adibidez. Ditezu, erditikan moztu, eta gero, 6 pusketa. 6 bolatxo iteitu zuen, irina gartzen ez peatzeko, eta behin peatuta da honean, behitu, niko lehiteta. Behitu, horren erditikan, da gero 3 pusketetan, ez da? Orduan, bolatxo egiten deu, bale, irina botatzen dut, eta talogilek egiten duen bezala, zuko lehiten bazu, pegatu, haize polita gehatu zait. Ateatzea gutezea eta kiston trizkantza. Orduan, azpin hilea jartzen dugu, goian ere bai. Eta nik ikusita, talogilek. Eman eta biratu, eman eta biratu, eman eta biratu. Eta hola, ematen dionian 4 bat golpe, irin pixka gota gainean, buelta eman, eta berriro, biratzen pixkat. Bale? Ez da oso handiak inbiar, holak esiak, bale? Hemen dazkazue, lasai juniten, gero hemen irina botako dugu maiganean, eta hor lagoitugu ezpeatzeko bertan, bale? Bale. Venga, eta esan dakoa, nik gixatzen jarriko eta. Moztu dugu. Bueno, bikote, badakit, dirua biltzeko indezuela egun berezi hau, baina ze asmo gehiago daude bertan ere bai? Bueno, asmoak bi izaten diz, principalki, ez da? Bata da, diru biltzie, eta gero, bebai, importantina da, igual, hau gaixotasune plazara ataratzi, ez da? Askotan, hone gaixotasunak eta ez diz ikusten hainbeste, eta egoten diz, eskina baten edo ez da izan esan, ez da? Orduan, pizkatxu bet, alde bizek, ez da? Plazaratu eta alik eta diru gehien atara, laguntxego. Eta plazaratu esaten duzu bezala, zer dago? Jendeak ez du ezagutzen, da jendea azkenian de... Bai, azkanien... Ez basun existituko bezala, ez da? Hori da, azkanien... Zu sentituko zu june bestia baino gehiago, ez da? Bakardadea, bai. Bakardadea, eta zer da bihar dezuena gehien bat igual en sozidadian... Empatia purtsu bet, ez da? Eta, bai, ume honek umea die, eta jolastu nahi dabe, eta nahi dabe gizartean egon, laguntalde bat eukin, futbol taldean, edo taekwondoan, edo dalakoan, ez da? Darduan apurbet, ume danak ez direla bardinek, eta ezberdintasuna dagoela, eta danontzako lekue dagoela. Dudi gabe. Eta, Ainize bera, egongo da jaialdian? Hombre, bai, ez da? Bai, Ainize eta Nebarrebak, eta bai, familia osoa. Zenbatan nahi arreba dazka. Ez nola gual leke horrekin? Bueno, bagoi ez, lehengokoa... Itxasoko izarra, emateik, itxas izarra. Izarra. Hau elegantia hau da. Betu, garrantzitsuek... Apurkego. Aurrenan pelotatxua ondoin, aurrenengo golpiak suabe, eta kidiri. Hoi izan da, proba, eta besti, ja... Hoi jangoek, lasai honai, bale? Oso ondo. Orduan beha ongo da bertan, ez da? Pentsatzen dut egun hortan parte hartuko du aldun gauza guztitan, ez da? Da, danien bai, karreran, laburrutxuen gogu, Luzie eskalanimetan. Luzi be, 5 kilometro... Naikoa, txikize naikoa. Zukre bai egin behar dezu? Horretina eso txikila, ez da? Karo, brein biko da, ez da? Da, bai. Ondo. Eta, beak adibidez, badazka lagunak ebede gaixotan, eskenien esan dezu hain gutxi zeate, ez da? Ezagutze zeate? Babitxo, oin ongo azte buruen egin dabe lehenengo kongresue, lehenengo bilketa Madrilen. Topakune bat bezala? Karo, elkarti bat dinotzut, gaixotasuna 2011 urtien izena montzien, da elkarti sortu zen 2021 urtien. Orduan, karo, dela urte, baino esteko. Osea, nik uendela 14 urte jarri zitzaion gaixotasunari izena. Eta mundu mailan etzekan. Eta nola katalogatzen zituen edo, zer zian? Ez diagnostiko bakoak. Diagnostiko gabekoak, ez da? Diagnostiko gabeko jentie, bai, oin bintzet, ez tegu aldatzen ez ebeze izen bat emotea, baina berez ulertzeko apurbet, ulertzeko, Ainizek adibidez itzen dabezen gauzak, itzen dabezela, olakoa dalako, eta ez nahi dabelako, eta apurbet ulertzeko bai laguntzen deu. Eta batera garan, zenbat zaudete hor bertan lanian? Bueno, bertan gauz, 5 pertsona gauz, 5 lagun, baina gero gure inguruen jente asko dago. Azkanengu batxartzen gara 5 pertsona, baina gero bakoitzadako beren taldie edo beren lagunek laguntzen gaitxuenak, ez da? Osea, hor 5 gara bisibliek, baina atxeti jente asko dago. Azkanen herriko gauza bada eta danok antolatzen dugun gauza bada.
Eta noiztik antzaudete martxan batera garakin? Baina, hau da, lauaren ekitaldize. Eta 2 urtero, 8 urte... Bai, bueno, pandemia tarte egon zan, baina bai, ja lauarena da, eta hori, 2 urterin behin eitzen dugu, eta, bueno, 5 gara, baina baten bat gehiago gure badauguaz bat egin, gu atiek ezabale dako guz. 5 gernikarrak zeate, bertan zaudete? Bai, 5 gernikarrak gara, eta hori, hasi ginen ja Gabona bueltan edo neri bueltak emoten, eta, hori, hien behen, edo, bueno, bakizon WhatsAppetik eta taldi, hauen bide, bestien bide, ditxu neri da hori, eta hola nahi gabiz. Eta aurre kontuak, historiak, zenen laguntzak dazkazu, zenek babesten dizue hau dana aurre amateko? Bueno, azkanen gu gauz atiek ikutzen eta favoreak eskatzen, musiken arloan osabi taldi dago laguntzen, eure dabiz, teknikoa topaten, taldiek, eta hola gabiz, da gero kirol taldiek, ikastetxiek, udala behai laguntzen dabil, bueno, azkanin herri guztize edo busturialde guztize, ez da dabil laguntzen. Eta aurreko urtetan, zein izan zian gaixotasun bereziak? Arnasa Bizkaia gazen gendun, Amara egon zala hemen, eta harinako beste urte bizek, kantxarrari buruz. Handu gendu ekitaldize. Geo, hau bukatu, eta ja urrengoan pentsatzen hasi bioko zatere bai. Bai, ia etxin izte madostien bebai, zeazkanien ordu asko diz, dedikazinoi asko, da azkanin norberak umiek behar dago, da azkanin danetara eltsie gatxada, baina, bueno, beti laguntzeko da hori nahi adako gu, eta... Hola zeatena, gola zeate, Bai, hori holan da, baina azkanin... Ez bai galde baten bestian, Bai, alaek. Etxekoak bai asko laguntzen dabe, da, bueno, hori eskartzeko da, ez da. Badao baten bat juntzaizuena eskatzen zerbait, edo igual, egongo dira, igual beste batzuk gaixotasun berezikin eta hola hurbiltzen dianak edo... Momentuz ez dugu euki hori, da bai, urrengo urterako edo, baten badau, etortxie, da komentatie, da alba dugun, evidentemente gu, posik. Ongotan ez, bitxu, kasualidades topa gendun, baina hori, ez dakigu, ez hain gaixotasun txikia diz, ez dugula ezagutzen gu, eta orduan gatsa da topati, behar. Pentsatetet, egun hortako, egun berezirako, bolondresak eta jendia beharko ezuela, ez da? Bai, gero bolondresak eta agertzen di, ez toki guztizetatik, da guzti, deialdi bat, gure dauena, edo aldauena, bertan egunin lagundu, edo harinako egunetan, gure batera garaiko Facebooken, Instagramen da, idaztie, eta gu oso posik hartu nagoen. Bikain. Zenba lagun beharko dituzue egun berezi handi hortan, zatik jendia beharko da, ez da? Asko, aldo txute esan, 8.000 kamiseta atara gauzela, eta bertan egunin zema jente egongo dan, oso gatsa da, sosnan bide jentie, gero paiak banatzeko bebai, tombolan, lasterketan, umiek zaintzeko intxabletan, jokoetan, eske jente asko berde. Zemat eta jente gehiago, asko beho. Eta gehiago aurraztuko dut, bestela kontratatu inbiar da jendia lan hori egiteko, ez da? Sukaldari ze behar birdoguz, así que libre basauz domekan. Oita bai, bezala indira hori direkta zanja, zuzenia. Aprovechan bide behar, ez da? Vale. Palmerita atzu berbaitu zuen egin kontatu, Ondo. Eta zuize tokatuko zaizu eitia egun hortan? Bomberuana, apagafogos esateana, danetik gan, o bakazue lan bat, ja... Bueno, azkanin elkartea gehitzen dagoena da, diruna asuntuek... Dirue kudeatuko dugu, diru sarrerak eta salmenketan, ganera, ia holan badan, baina espero da dirue batzie, da diru hori erditxiken du, gorde, eta, bueno, dirun kontuek. Garrantzitsua da dirua ondo kudeatzia. Neitak hori izateko, eskerrak amazeola etxian, eskerrak, bestela, ez dakit nune hongo ginean. Bueno, nola zoazte, horrekin? Hobekutxa da, amen, hobekutxa da. Ondo aiz, leke, eta gaineak gauzat esango ja, betuzak, honek gauza bazekakona. Aldekela berriro bolita batin, eta hirugarrengo baino hobeto egin laugarrena, bale? O bestela junei pasa. June gozo ondo indituta. Ondo aiga. Bueno, eta hemen itzein da itzen, lanare bai indeu, haure gixatzen hasi zaigu, txirrik itxarraka, guain behin ja irekiten hastean tapakentzen diot,
eta gero ibai, esan deuna, lehortzen juten bada, ura gehitzen juten gea. Eta ingo deuna da, Ibon Larrinaga gana jungo gea, beak beti ematizkigu guri hemen ariketak indartxu goteko, eta gaur, bagoaz bere gana ikastea, udako fin-fin egoteko. Oazen ikastea, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo, Joseba, Ibon Larrinaga naiz eta Pura Vida entrenamendu zentroan gaude. Gaurkoan, mugikortasun ariketa batzuk landuko ditugu. Ea zer deritzu zuen. Eta zer dira mugikortasun ariketak? Ondo edo hobeto mugitzeko lantzen ditugun ariketak dira. Eta indar saioen aurretik lantzen ditugu, indar saioan zehar jarrera ona izateko eta mantentzeko gorputza ondo jarrita. Horretaz aparte, nagusien klasetan lantzen ditugu, mugikortasuna landu dezaten eta egunero hobeto mugitu daitezen. Lehenengo ariketa honetan, orkatilaren mugikortasuna landuko dugu. Eta oso simplea da, kokatu oin bat, fuerte eta belauna aurrera bidali. Aurrera eta atzera. Aurrera bidaltzen dugunean, orpoa lurra ikutzen mantenduko dugu. Indar gehiago egin nahi bagenu, pesa bat jarri dezakegu, hemen goian, bultzatzeko belauna aurrerantza. Eta ariketa hau balio du, gerorako indar saioan egingo genuken sentadian batentzat, edo beste ariketa askorentzat. Bigarren ariketa honetan aldakaren mugikortasuna landuko dugu. Horretarako, hankak 80 gradutan jarriko ditugu biak, eskuak aldakaren parean, eta zabalduko dugu hanka topera, ezin dugunean gehiago zabaldu, bestea ekarriko dugu, baina tentsioa mantenduz hanken artean. Alde batera, eta bestera. Ariketa hau, zaildu nahi badugu, eskuak bularrera ekarriko ditugu, eta berdina ingo dugu, baina eskuak bularrean eukinda. Hirugarren ariketa honetan, bizkarraren mugikortasuna landuko dugu. Horretarako, labanketan jarriko gara, eta hirugarren ariketaren lehenengo santia lantzeko pelbisa gora eta bera bidaliko dugu. Bizkarraren goiko partea blokeatuz. Gero guztiz kontrako egingo dugu. Beko partea blokeatu eta goiko partea landu. Bizkarra borobilduz eta eskapulak elkartuz. Borobildu eta elkartu. Eta hirugarren ariketa honen hirugarren partean beko eta goiko atala elkartuko ditugu. Lehenengoa eta bigarrena batzea izango da. Bai goiko eta bai beko partea lantzea. Honi kaukat edo katua behia deitzen zaio. Laugarren ariketa honetan besaburuen mugikortasuna landuko dugu. Horretarako, etzango gara lurrean, besoak luzatuko ditugu eta atzera bidaliko ditugu. Biderdian, eskuei buelta eman eta jarraituko dugu gure bidea. Ariketa egiten dugun bitartean saiatuko gara ahalik eta goien eramaten besoak. Baina eskumuturrak ukondoekin alineatuta egon behar dira. Ez du balio eskumuturrak ukondo baino gorago bidaltzea. Mantendu behar ditugu linea berdinean. Bueno, Joseba eta ikusentzuleok, hauek izan dira gaurko ariketak. Baina jakin dezazuen beste 1000 ariketa daudela. Animatzen zaituztet ariketa hauek egunero egitera. Eta besterik gabe, hurrengora arte, Pura Vida entrenamendu zentrotik.
Hau, Paibon, artista hutza aiz, eta ostiralero eukiko jabamendikan saioak bukatu arte udara ditxi arte, dano fin juteko, ez da? Udarako. Udarako, bai. Eskerrik asko, eta iresa jongo gaitu gurrengo ostiralian, bai. Bueno, behitu hemen, gixagoa intzaigu, eta hoin inbiar deuna da, hori aritanin, bale? Orduan, june, aldia zuin hemen, gero hemen jarriko dugu saltxare bai, murrizten zeat ikusiko zu, taloke bai hortikan pasako ditugu. Inbiar desuna da, hemen dakat espumadera, ateako zu aragila, eta mamila horrotzi, bale? Gero gehituko da horrea. Eta hain bezuna da, oida, dana zatitu eta hola, hilteko xoabe katea. Eta zuk, leke, inbiar desuna da hemen, behitu, martorrin ostokatea, txikitu, eta bertan sartu. Ingozuna baitare da birrindura liman azalana, eta tipulina ni uste erdila nahikoa. Erdila hartu, lauki txikitanin, eta hiru osagaiak hor gehituko dugu olio pixkatekin, eta hori ingo deuna da gero, takon barrun sartu pixkat, bale? Ni ingotena da lapiko martxan jarri, eta hauek sartaitik pasa. Bueno, launtzeko, zer gauza egin behar ditugu, adibidez, kamiseta lortzeko zein behar deu? Gernikan dago lokal bat itxikaitxue, eta hor 5 euron truke dako zue kamisetie, eta hola nik laguntza ondizia da, ezta? Kamiseta bitartez. Da gero bebai dakogu bankuko zenbaki bet, koronte bat, eta hor bebai donantzak eta... Diru alda sartu zuzenian, hori de. Eta gero bertan egunien, Gernikara hurbildu, eta papaia jan, txosnako gauzak edan, bokatak, eta... Paseatzea eskun, konsumizea, ez da? Diru gazteu. Gerniken, patrika pixkatea momenteta. Diru gazteu. Ondo. Eta jende hasi bat jende espero da? Jende asko espero dezue, edo... Ia, aurtone denpora ona urteten bada, 8.000 kamiseta inguru daroa gauz ja, así que, principios, 8.000 pertsona badatozen, imaginem, ez da? Gero bai bertan egun kamiseta gehiago duko guz, así que... A ver, kamisetiaz basatoz, hori da, 5 euro emon zuleia, baina kamiseta bari behatzara etorri eta konsumitu bai. Bentsa pizzakin eskuan, edo zeo zerrekin, ez da? Garagarduakin, o zerrekin, ez da? Bai, gozo-gozue, bokata, solomona, beikon, eske, zesta egongo. Ze ordutan iritsi biharra, zein da ordua proposarea iristeko? Hala, lasterketik gure gozunein, goizeko 11 baino harintxu hau hasiko gara lasterketiaz. Da gero ja txosni zabalduko 12etako, tomboli bebai, 12 hueltan bebai etortzen basarie, bebai, ez da? Edo senyor duten, Bai, hombre, segun seguzun, baina, bueno, 12etako etortzen basara, poteutxu betenan txosna, gero paia gozo bat jan, gero kontzertu ikusi, beste zerbezatxu bateaz, baina hori... Eta noiz arte egongo danan jaleua, noiz arte irango gaudanak? Hasta que el cuerpo aguante, baina principios, saspira vuelta, saspitardi vueltan edo, kontzertuk eta bukatuko, ez da? Ados. Bai, gero batzu gelditzuko di, baina, bueno, inoiz bukatzen, bai. Lanera, bai, joan bidea aztelenien, así que... Claro, igandia da, eta ados. Bueno, hemen talo bat, biharrenan bilan joa. Olio pixka gota jot, aldein olio gabere bai, plantxa normal talo eitean bezala baino, olio pixka gota jot, grasi pixka gotatzeko. Eta behitu zazue guain ningo etena, Hemen guaia talonei guendik eta grasi gehiago emateko, ingo etena da, hemengo zuku harrapatuko hartuko gehiagiaz, baino, goierak batzuk bota, ikusiko zu, Eta hemen murrizten danian hau, sartuko dugu talua horrea. Eta hor berezia geratuko horra, beraztuta. Eta gero, ja, osagaia jarriko eskilo. Vuelta eta vuelta. Baina nola, murrizten da hola, takua bertatik pasa. Beitu, hola eharra dao, horrekin eharro, baina beitu, Baina hola ingo dugu. Oitezu, irugi jarran bokailu baite genian, da gero, ogila hor, txa. Hoxe egiten, goxatzen. Bale, ingo deuna da, vuelta eta vuelta. Relaxe. Eta hola da honian, goduna datea, eta betetzeko prest dakao. Bale, horrelaxe. Hau, behitu, horrelaxe jarriko dugu. Behitu, eharra. Venga, bani joa, beste honen bila. Eta horre bai, vuelta, honea, genero pixka gehiago, eta berdina. Venga.
Nola zoaz horrekin? Bueno, apurke, txokoan Ondo ba, lasai. Hau ez da txokoa. Lasai ingo jo. Kuseko zu, hemen berriro, murriztia ondo murrizten danean, taka, talua bertara. Mira, guain bi hau ingoitu, gero gehiago ingoitut, Ez da gaur egun ikusten geldituko eta gozegak, gainontzikoak ingoitut, Hau kenduko zu paretikan, tipulana ere bai. Vale, hor ja pusketa danak harrapatu dituzu, June? Ja, bai. Guain, bota bertara negazu. Vale, bota bertara, ja danak txikituta da gaula. Eta baitu zingo duen, hemen. Hau, kanpotikan, horrela, alde baten, eta bestia, bestian. Vale, eta guain horri sartuko jogoi barruan, itxiko deu, pixka gehiago mantekatuko deu, xamurra zion, ez da? Banatzeko gareia. Itxura honadeko, bai. Garrantzitsua xamurra batia. Biharra nasketa, beti esatete, baina hau biharra hotza perketun gainean, Bueno, eta June, gaixotasun honen aurreko borrokak zein dira? Jo, zoritzarrez borroka da, lehenengo onarpena, ez da? Norberak eta umeak, bai, umea ja badaki zozer, ez da? Onartzea, da gero borroka da sistemak laguntzea, ez da? Gure sistema puntu batera arteltzen da, baina ume hauek beste behar izan batzuk deukie, ez da? Arduene, horretan borrokatu behar zara, ez da? Laguntzak lortzeko, espezialista hon bat lortzeko, eta ez da beti erreza. Eta beti hor borrokan, beti borrokan, eta beti esaten bitxu, ez da, izerdeko, eta beti, ez da, historiz egaz horretik, beti esplikatu behar, eta... Baina, ja, izaten moldatzen, ezkenean, azkenengo esan desun bezala, izena eta bizena jarri dion onartu dugu, onartu duzue. Bai, berarirako apurbet kostetan jako onartzi bai, baina, karo, bera beste gure desberdina izan, bera beste moduen nahi dugu izen. Da, ikusten dugu ez tala, eta, baina, horretan, hori lantzen gabiz, bai. Bai, txerrek itxarraka. Bale, hau pixaten ben gehiago tostatu, alde batea eta bestea, egarratako indeuna gaurkoan, bai, meka txizla amar. Bueno, hor nola zoaz. Bueno, poliki. Bai, eskua bota behar diogu. June, bota hemen birrindura limana. Bota birrindura. Vale, abonea. Betala horio tanto bate bai botako deu, esan deun bezala. Eta bota horrea ja, martorria eta tipula. Beke, vale, hau, listo dekau. Bai, bertara. Eta bani joa, platertxo baten bila. A ber. Platertxo bat hartuko deu. Hau bea. Eta, bakizu oso gozua da, zerbait oso kontzentratua, eta guain freskotasuna emateko esan dugun bezala sartuko dugu horrin deun nasketa barroa. Gehiago edo nahiko negaz? Nahiko, oso ondo, nahiko. Ingo deuna da, nik hau zertako hartu dut, bai, lima artetik moztu eta zuku pixka gotatzeko. Vale, hau horrela xe, hau listo, hartuko dugu hau, nasketa in, vale. Eta inbertiotena da pixka barruan sartu, puskatu gabe, haber nola moldatzen nahi zen. Haber, iriki, txak, eta barroa. Esan dizut, hori laguntzeu jateko, hori, bat janberren hiru jatituz. Osa, bat nahi bazu ejan, igual hau ez bota, Ez, bota, eharra gelditzea eta. Botako dio horrela, freskotasun pixkat, bale? Eta guain ja horrela daudela. Haber, bat, honea. Bainikoa bestian bila, bestiare bai, honea, vale, bitako hortxe, honi, ni lima gustatzen zaitola gainetik botatzia, freskotasuna emateko ere bai, eta guain historia bukatzeko, hemen prestatuten olio perexia botako deu, eta bueno, azkenengo animoa bota hemen jendiai, bertara hurbiltzeko. Bueno, domeka goizin egon garela pasilekuen, goiz-goizetik egon garela, zapatiak komodo batzuk ekartzie, kamiseta berdie eta kilometroak egin, kontzertuk ikusi, bai jan, eta tombola boteu, da ondo paseu. Eta tokatzen bada, hobeto. Hombre, y un perrito piloto pa'l chaval de la moto. Y qué bien, qué guay, que te lleva la mountain bike, Bai, montabekak egon. Igual alde ni explicar ez lagun, Bike bat egongo badan, baina, bueno. Bueno, launak, hemen txegeldituko gara, talo gehiago iten, eta gaur egun ikusten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, da domekan gauz. Animo, domekan ikuste gara. Igandian. Jo. Agur. Agur.